sistemak alde batetik bestera mugitzeko balio du. Osaketa. Luzeko sistemak 3 atal ditu. Muskuluak, artikulazioak eta eskurrak. Gu jaiotzerakoan handiago garen baino eskur gehiago ditugu. Ibiltzeko sistema odantxe esplikatuko dizuegu. Vale. Ez hau! Eskurretan gara. Ikusten duzuenez, gure gorputz osoa ezurrez osatuta dago. Bueno, eta muskuluz. Garezurra, omoplatoa, lepoa, saietza, kupolondoa, bizkarrezurra eta erradio okurritoa, peronea eta belanburua dira nagusienak. Hemen ikusten dituzuenek dago hemen garezurra, bizkarrezurra, eskuburra, peronea, portatila, eta, bueno, jaiotzen garenean dauko 350 ezur gutxi gora bera, baina gero handiagoak itzen gazenean, itzen dugu 206, 207, da. Buruan, jaiotzerakuan dauko 26 ezur, baina handiagoak itzen gazenean juten dira bateratzen, eta horregatik gero eta gutxio dauko. Eta bizkarrezurra gure gorputzeko ezur nagusia, esan diteke, 12 pare saietz lotzen ditugu. Muskuluak asko ditugu, eta muskuluak dian artikulazioetatik eta zurrak dale junto. Eta muskuluak artikulazioetatik tira egiten dute eta horre laguntzen dazku mugitzen. Eta muskulak fuerte egoteko laguntzen dugu. Gorputzean 0,50 muskuluak gehiago ditu. Importantienak dira trapezioa, abdomeneko zuzena, adduktorea, tibiala, quadricepsa, mesocorbicepsa, tricepsa, trapezioa, eta ipurmasaieko handia. Eta Akilesen tendea. Eta artikulazioak ezurrea juntatzen ditu, eta horre laguntzen dozku mugitzen. Nola zaindu? Ezinbesteko da gure gorputza zaintzea. Kirola eginez eta dieta ona eginez. Oso ona da hartzea esnea, ura eta bat. Baita ere almendrak. 100 gramo almendrak 220 edo 280 miligramoko kaltzioa dute. Oso onak dira. Frutu honek vitamina, proteina eta gauza asko ditu. Kirala oso garrantzitsua da gure gorputza forman egoteko. Kaltzio falta baduzu, gaixotasun hauek aldituzu eduki. Artrosia, osteoporosia, artritis, reumatoidea, fibromialgia, esueria eta kondrokaltzinosia. Horretarako baldintza hauek daude. Dutxa epel bat hartu eta minutako tokian beroa jarri. Eta ezaztu oso ona dela egunean 2 litro ur edo eratea. Eta esnean litro erdi edo hortik, gutxi gora bera. Galdera bakti? Javi. Esan gaixotasuna. Vale. Artrosia. Artrosia. Bai? Osteoporosia. A ver. Bai? A ver, artritis.
Hori dana blogean dago ipinita, Osea, edozein momentuan begiratu dezakezue, hemen edo etxetik, Frimalgia. Frimalgia. Esueria. Esurkeria. Esueria. Esueria. Kondrokaltzinosia. Esueria. Esurkeria. Esueria. Kondrokaltzinosia eta Andoni, esurkeria. Andoni, Kondrokaltzinosia. Hemen dago. Kondrokaltzinosia. Beste galerari? Elene. Urko zenbat ezurde dago jaioterakoan? 350. Eta gutxi gorritzen ganean? 206. Berronda zei. Gutxo gara, bera. Zenbat jaiotzerakoan eta zenbat ezurdare? Zenbat jaiotzerakoan? 350. Ez ezurra! A ber, jaiotzerakoan 350. Bai. A ber, 50? Gero berronda zei. Zuzana? Esan duzuna jokala egitua eta muskula artikulatzea eta bestia Ezurra. Eta Onditxan esan dira, Ezurra. Ezurra. Berrogeta bar txikita. Eta onditxen berronda zei. Lehen. Ezurra gozatuta zan. Burua ezurra. Akabe ezurra. Garra ezurra. Bizkarra ezurra. Lepa ustaia. Todos Pipini conocido. Sorbalda. Saietxak. soy yo. Telonea. Saietzak. Kubitoa. Radioa. Eskubuturra. Izterrak.